Manhã tão bonita, manhã na vida uma nova canção, cantando só teus olhos, teu riso, tuas mãos. Pois há de haver um dia em que virás das cordas do meu violão, que só teu amor procurou. Vem uma voz falar dos beijos perdidos nos lábios teus. La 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 la. Kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko honea hurbildu zeatenei eta baita ere eskerrik asko telematikoki jarraitzen diguzuenoi. Gaur abenduak 3 Euskararen nazioarteko eguna da eta ekonomisten elkargoko Euskara Komunitateak eta Euskarriko Unibertsitateak elkarlanean antolatu dugu gaurko ekintza hau, ekitara hau. 2018an sortu zen ekonomisten elkargoko Euskara Komunitatea. Komunitate honek, pixka nahiko nuke aipatu, hainbat ekintza egin ditugulako eta azpimarratu nahi dugulako, sortu zala komunitate hau helburu jakin batzuekin. Helburu horiek dira ekonomia arloan euskara normalizatzea eta normalizatzen laguntzea. Batez ere lan munduan. Ekonomia arloan eta lan merkatuan lan euskaraz burutzen edo jardun nahi dutenentzako topagune izatea, eta baita ere elkargoan bertan euskara bizirik eta aktiboki mantentzeko. 2 urte hauetan hainbat ekitaldi antolatu ditugu, baina bereziki nahiko nuke azpimarratu antolatu zen ekonomilarien biltzarra UEurekin batera. Eta aprobetxatu nahi dut, esateko bigarren biltzarra izango dela datorren urtean. Gaur zehazki, egitaraua komentatuko dizuet, izango ditugu gurekin 3 hizlari. Gurekin edukiko ditugu Urko Aiartza, Mirene Begiristain eta Andone Izagirre. Labur esplikatuko dut zeintzu dian edo, eta gero beraiei emango dietitza asko luzatuko gabe. Urko Aiartza zuzenbidean lizentzia duna da, konfliktologian masterra egina dauka, eta senatari ere izan da. Gaur egun, nik uste horregatik handagoela batez ere hemen, Telesforo Monzon ELAB laborategiko Euskal Herrigintzarako laborategiko zuzendaria da. Mirene Begiristain ekonomian doktorea da eta ekonomia enpresa fakultatean irakasle. Bere ikerketa agroekologia eta elikadura sistema eremuan garatzen du. Ondo esan dut, ez? Bai.
Eta azkenik Andoni Eizagirrek politika eta administrazio zientzietan lizentziaduna da, filosofian doktorea eta Mondragon Unibertsitateko irakasle. Herrigintzaren berrikuntzan gradu ondoren koordinatzaile ere bada. Bakoitzak 20 minutu izango ditu bere hitzaldirako, eta besterik gabe hitza emango diot Urkori, berak egin behar duena zera da liburu baten aurkezpena. Liburu horrek ematen dio gaurko ekitaldiari ematen dio izena edo da izenburua. COVID-19 eta ondoren zer, gogoeta bat Euskal Herritik. Nik esan behar daukat, pairatzen ari gean egoera honetan ezjakintasuna eta zalantzak eta asko izanik eskertzekoa da norbaitek gogoeta bat egin izana eta gurekin partekatzea. Eta besterik gabe, zure gaitza. Eskerrik asko eta plazer bada hemen egotea ekonomilarien elkartean gure liburua aurkezteko. Nik esan behar dut, orain dela urte bete jarri genuela martxan Tesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategia, Olaso Dorrea Fundazioaren ekimen bezala, eta jarri genuen martxan hain zuzen ere, pentsatzen genuelako 21. mendean gure herria aurrean zituen erronkain aurrean, genuela premia gogoeta egitekoa, ezta? Gogoeta sakonak egiteko. Eta beraz, laborategia sortu zen ikuspuntu prospektibo batekin eta gogoeta ikuspuntu batetik. Batez ere, genulako zentzua gure herrian ematen zian eztabaida asko zeudela oso zerratuak 20. mendeko ikuspuntu batetik, ez? Eta hor gaudela pixka bat atrapinatuak, baina mundua aldatzen ari zela sekulako abiaduran, eta benetan ez ginela kontuatzen ze erronka zetozten, ez? Eta horrela jarri genuen martxan laborategia eta hortik hilabete gutxitara etorri zen COVID-19 eta pandemia. Eta beraz, egoera horretan, hartu genuen esaldi bat, Monzonek erabiltzen zuena, eta guretzako laborategiaren esaldi nagusi bezala kokatzen duguna, eta Monzonek zioen momentu batzean zioen hartu ezagun instant bat eta inguruetara begira, nondik gatozen behar dugun jakin, baina nora goazen ere bai, ezta? Eta beraz, hori da pixka bat gu saiatzen gara egiten, hau da, eguneroko tasunotik aparte instant bat hartzen eta lasai pentsatzen nondik gatozen bai, baina batez ere nora goazen, ez? Oteizak esaten zuen, arrauna egiten dela, aurrera egiten dela atzera begiratuz, baina hori da zentzua, ezta? Galdu gabe nondik gatozen, aurrera egitea. Eta hori aprobetxatuz, pentsatu genuen oso garrantzitsua zela gogoeta egitea. Ez une horretan COVID-a sortzen ari izan egoeraz, baizik eta zer utziko zigun COVID-ak eta zeintzuk izango zian aurrera begirako erronkak, ezta? Eta hor, liburua osatzeko parte hartu dute hainbat eta hainbat egilek, oso arlo desberdinetakoak, hasi zientziatik, ekonomiara, hizkuntzara, eta pentsatzen genuelako herri honek ikuspuntu holistiko batetik pentsatu bertzuela zeintzuk diran gure erronkak, ezta? Anglu oso desberdinetatik, ezta? Eta oro har guztiak aipatzen zuten, edo parte hartzaile askok aipatzen zuten, aztertu behar genuela zein izango da gure egoera berria normal berri horretan, ez? Ez zela zer izango orain arte izan dan bezala, ez? Eta beraz hor, liburuan aurkitu ditzakezue hainbat egile gai desberdinak jorratzen dituztena, baina denak badaude elkar lotuta, nolabait esateko, ez? Adibidez, zientzialariak egiten duten ekarpena, Eneko Aspek idazten digu Kaliforniatik eta Jose Rayertzak, eta hain zuzen ere biak gogoratzen digute zientzia, ekonomia eta errealitatean artean badagoela lotura bat, ez? Eta azkenean pandemia hau ezin dela deslotu egun gizarteak bizi dugun bizi moduetatik, ezta? Globalizazioak, lurralde berrien ustiapenak guzti horrek sortzen duela pandemiak hain zuzen ere, hain zabal eta hain azkar zabaltzearen aukera, ez? Eta hausnarketa horretan bereaz lotzen dute zientzia, baina baita lotzen dute garapenari giran ematen gu gizarte bezala mundu guztian zehar, ezta? Eta gero beste ekarpen bat egiten diguten nire ustez ere garrantzitsua dela, eta zuzen ere Jose Rayertzak aipatzen du pandemiak erakutsi duela berriro ere ikerketaren garrantzia. Baina ikerketa ez bakarrik, ikerketa aplikatuaena, baizik ikerketa soilaena. Askotan garrantzitsuena delako, ezagutzen ez denan inguruko gogoeta egitea. Eta hori, ezinbestekoa dela herrientzat, ez? Bera, adibidez, Xagusarretan ikertzailea da, eta bera, inoiz ez genuke pentsatuko Xagusarrak ikertzeak ze garrantzi eduki dezaken horrelako errealitatean. Beraz,
ikerketa hutsaren garrantzia eta ikerketa hori sakonki burutzeak herri batentzat duen garrantzia berriro ere mailan gainean jarri du nik uste dut pandemia horrek, eta horretan ze beharrezkoa dan baliabideak eta herri bezala eskaintzea, ezta. Horrekin batera beste eragile batzuk nazioarteaz hitz egiten digute. Baditugu kanpoko autore batzuk liburuan, Sean Riordan eta Ander Caballero, besteak beste, eta beraiek ere azpimarratzen dute elementu bat importantea dana, eta esaten dutena dela, azken finean pandemiak edo COVID-ak ekarri duena dela aurretik bazetozten tendentzien edo joaren azkartze bat. Osea, bizitzen ari garena ez dela eraldaketa Kopernikiana bat, baizik eta lehenik bazetozten tendentzia batzuk COVID-ak eta pandemiak areagotu egingo ditula eta beraz azkartu egingo dituela bazetoztenak. Eta hor besteak beste, aipatzen dute, hain zuzen ere, segurako eragina edukiko duena etorkizunan ere bai, nola pasatzen ari gara mundu polo bakar batetatik, non estatu batua zen nagusia, beste mundu batera, non nagusiki poloaniztasuna egongo da, baina batez ere bipolaritate bat estatu batua eta Txinaen artean. Eta horrek guztiak ze ondorio edukiko dituen eta ze ondorio eduki ditzaken ekonomian adibidez, ezta? Adibidez, baloreen kateak nola mantenduko diren globalak, edo satitu egingo diren, edo horrek guztiak ondorio nabarmenak edukiko dituela. Eta are gehiago, gu bizi geran errealitate ekonomikoan, Europan. Eta hain zuzen ere zalantzak sortzen diren beraiek aipatzen dituzte. Europak etorkizunan zer izan nahi duen definitu beharra, eta horrek eragin zuzena duela gure etorkizunean. Hain zuzen ere, batzutan edo mailan zaude edo menuan zaude, baina ezin dezu pentsatu etzeala egongo duen beraz. Edo Europak apostu egiten du aktore global bat izateko edo menuan egongo da, ezta. Eta beraz, nik uste horren inguruko gogoetak ere importantea direla, zen guzti horiek eragina daukate gure eguneroko tasunean eta gure eguneko errealitatean herri bezala. Baina gero, egia dana da horiek liatekela tendentzia orokorrak edo globalak. Herri guztiak eragiten dietenak, baina gure herriak autora batzuk gogoratzen digute, nazio gutxiagotu bat denean, linguistikoki gutxiagotuta, zatikatu eta horre gainera dituela ondorio larriagoak, ezta? Eta hain zuzen horretan, hainbat autorek azpimarratzen dituzte lehendik genituzten joerak eta ajeak hemen ere azkartu egingo diala, ez? Adibidez, ditugu Iñaki Goirizelaia edo Zigorri Barzabal edo Nora Salbotxek hezkuntza aztertzen digutenak, ez? Eta nolabait argi uzten digute gaur egun hemen daukagun hezkuntza ereduaren agorpena, ezta? Gauzak aldatzen doa, gizartea aldatzen joaten da, eta iristen da momentu bat, non errealitatea erantzuteko egokitu egin behar dagoen. Eta badaudela zentzu nabariak daukagun hezkuntza ereduaren agorpena hor dagoela. Ez bai, euskararen inguruan hezkuntza eredua bezalako gai izaten, belaunaldi berriak guztiz euskalduntzeko, euskaldun osoak bihurtzeko, baina baita ere kurrikularen inguruan dituzkun erronka guztien aurrean eta emango dian eraldaketa guztien aurrean, eta baita ere hezkuntza bera emateko moduen aurrean. Eta nik uste pandemiak berak ere agerian utzi digula. Kontuan noski azpimarratuz sektoreak egin dituen ahalegin guztiak eta baina errealitate batzuk hor daude. Ez da inorreri errua botatzea baizik, eta gizartea aldatzen da, erronka berria daude, aldaketa azkarra daude, eta horrei egokitu beharra dago. Eta berdina gertatzen da, edo aipatzen digute hizkuntza arloan. Hizkuntza, euskara bezalako hizkuntza gutxiagotu batek, eta gaur abendua 3 kontuan izanik, ze erronka dituen. Eta zer erronka dituen eraldaketa sakon hauen aurrean. Ematera dator sekulako eraldaketa lan munduan, ematera dator sekulako eraldaketa inteligentzia artifizialarekin, hizkuntzen irakaskuntzan eta bar, sekulako aldaketak ematera datoz demografia mailan ere bai, eta gurea bezalako hizkuntza gutxiagotu batek eta haur batek ze erronka dituen mailaren gainean izugarriak dira, ez. Eta horrela bai, egiten dago eta pixka bat, ia ez gauden oraindik 20. mendeko hizkuntza politiken eztabaidaren inguruan eta ez dugun hain zuzen ere 21. mendea sortuko dituen erronka berrien inguruko hizkuntza politika batez hitz egiteko beharraren pean, ezta? Eta berdina kulturarekin. Nik uste dut egun hauetan Durangoko azoka ikusiko dugu nola joaten den, baina gure kulturak ere, kultura gutxiagotu eta lazgarri batek nola egingo dion aurre eraldaketa guztia ere, ez da erreza, ezta. Aktore askok hitz egiten dute ekonomia eta ekologiaren inguruan, Noi Pascual, Aritz Otxandiano, Isidro Esnaola, Miren, Andoni berak,
beraiek gero sakonduko dute gehiago, baina nik hor bakarrik ohar baten bat egin nahiko nuke, ezta. Badirudi gaur egun, dilema nagusina bihurtzen ari dela kapitala versus bizitza, ez? Ja ez da, bizitza dago arriskuan, gure belaunaldi berrien etorkizuna, baina baita ere espeziaren iraunkortasuna dago jokoan, eta beraz, argi dago autora askorentzat gaurtik gure politika ekonomiko zein sozialak, publikoak, baina eta ere pribatuak horri begira zuzendu behar ditugula, zer egin behar dugu hain zuzen ere etorkizuneko bizitzaren iraunkortasuna bermatzeko, eta belaunaldi berrien ziurtasuna bermatzeko, ezta, eta horrek nik uste zer ikusi handia daukala, gero eta garbiago dagoen eraldaketa behar guztiarekin arlo energetikoan, eta baditugula erronka batzuk ezinbestean heldu beharko ditugunak ere herri bezala, ez? Beste hau beste gertatzen ari da nadala ere, Mikel Navarroak aipatzen duen bezala, gizarte hontako arrakalak handitzen doazela. Dutenen eta ez dutenen artean, edo sisteman integratuak eta integratuak ez daudenen artean. Arrakala horiek handitzen ari dira, ikusiko dugu pandemiak nola uzten ditugun gauzak, eta hor nore baditugu erronka handiak ere bai. Digitalizazioaren eremuan ere baditugu ekarpenak, Igor Kalzadak eta Iratxiz Naola gogoratzen digute digitalizazioak ez duela zer ikusi bakarrik gaitasunarekin tresna hauetara lotzeko, baizik baita ere daukala zer ikusi askoa demokraziarekin, eskubideekin, burujabetzarekin, datuen inguruan eta hor gaudela ere nahiko urruti hausnarketa guzti horretan. Azkenean, hala ere, eta hau pixkalitzateke oso ikuspuntu katastrofikoa jartzean baian gainean, hainbat erronka ditugun, eta jendeak izango, beste erronka balien baditugu, ni banoa etxen, ezta. Baina nik uste dut, Garazi goia gorazten digula Milton Friedmanen esaldi bat, ezta, eta krisi bate bakarrik eragiten duela benetako aldaketa ez, eta ezinezko hasi dena posiblea egiten duela, ez, orduan, aprobetxatu dezagun, Milton Friedman ekonomiaren esaldi hau zentzu horretan, krisiak behintzat aprobetxatu dezagun eraldaketako, eta hor, guztia negatiboa balin bazan, badaude ekarpen batzun nolabait gure herriak aurrera egiteko ze sustengo lituzkeen aipatzen dutenak. Batetik Agirre lehendakari zentrek egiten du gogoeta nahiko interesgarri bat esan ez, baina gure herria badauka balio sistema bat urteetan mantendu dena, auzolana sustatu dena, autoeraikuntza sustatu dena, elkarlana sustatu dena, eta egoera berrietara egokitzeko gaitasuna erakutsi duena. Gure herria mendetan zehar egokitu da oso egoera diferentetara, eta beraz, maila horretan, erresilientzia bat bai izan du, ez? Eta hori kontuan edu beharko nukera balio bezala edo elementu importante bezala, ez? Eta nik uste Inigo Inurrategi berak horreri gehitzen diola ere bai kooperatiben esperientzia guztia, ez? Guk mundu kooperatibotik ere badaukagu hori, elkarlana, sustengoa, elkarri laguntza, auzolanaren egiteko elementua, eta hori litzateke bat eta beste bat litzateke gainera, gure herria onerako eta txarrerako, baina onerako ere bai badala herri bat ekintzan oinarritu dana, ez? Ezina ekin ez egiten duena, igual ez duen beste pentsatzen, baina ekin bidean nahiko trebea dana, ez? Eta hor, ikusi dugu gure historian zehar, gauza asko aurrera atera ditugula ekin bidez, aurrera egin dituen ikastola sortu genituen, egunkariak sortu genituen, eta dena gure kabuz egin dugu, ez? Eta batzutan, modu oso intuitibo batean, ez gaur egun oso modan dago, Maria Mazzucatoren Mission Oriented Policies, ezta? Baina, gure herriak azkenean oso modu intuitibo batean hori egin. Misioak jarri dizkio, eta gure herriak misioak jartzen dizkionean gure buruari, apostuak aurrera ematen ditu, ez? Euskararen berreskurapenean, kulturan, arlo ekonomikoan, kooperatibak ere ikitzen, eta bestean. Bi elementu horiek, nik uste dut ondorio bezala, ateatzen dialega liburuan, gure indargune bezala, ez? Gure ez da herri bat, aberatsa baliabide ekonomikoetan, gurea kapitala, kapital humanoa da, gurea da kapital sozial hori, kapital kooperatibo hori, eta gaina gaitasun hori ekinari jarduteko, ez? Eta beraz, hori, bai ezinbestean ongarritu beharreko elementu bat bezala ikusten dugula, ez? Hortan ongarritzen badegu, hori sakontzen badegu, hor edukiko ditugula indarrak, eta bukatzuz berriro ere, Monzonen hitz batzuekin ez berak esaten bazegun irabaziko badugu, azkenean aurrera egingo balin badugu, indarra behar dugula, eta indarra edukitzeko batu egin behar gara, ez? Eta nik uste pandemia honetan ere bai aurrera egingo balin badugu,
eta pandemiaren ondorioen aurrera egingo balin badegu, pues batu egin beharra daukagu, eta batasun horrek emango digulako indarra aurrera egiteko. Ez nik uste hori dela orokorrean gogoeta zabal honetan, eta liburuan agertzen diren atal guztietatik guk ondorioztatzen duguna. Erronkak handia dira, itsasoak handia dira, baina badauzkagu helduleku batzuk eta horiekin berko genituzke sakondu. Eta hori da pixka bat gure liburu honetatik ateratzen dugun erreflexio sakonetako bat. Besterik ez. Beste gabe, pentsatzen ditu naiz, ordularik eta orkestula demorik hartu, Ez kakit. pasat ondo dihoa, ez? Pasatzen baldin bada... 20 minutu, bueno, 2 minutu falta dira. Keskatutan egon. 20 minutuak egiteko. Ondo, bale. Ez daukatela kontrolatzeko modurik. Bale, eskerrik asko, eta eskerrik asko Urko baita ere. Bueno, eskerrak ematea gaur arratsaldean ekonomistak Euskal Elkargotik jasotako gonbidapenari, eta baita ere eskerrak ematea Telesforo Montzon laborategiari, ez? Azken finean konfinamentu garaian, ez? Tiraka hasita, honek eduki du gero bere jarraipena, eta bide interesgarria hartzen ari da pausoz pauso baita ere, ezta? Eta gero, eskerrak ematea, webinar hau jarraitzen ari diran danai bai, momentu honetan, o gero beste momentu batean, ez? Nolabait hitzartze honetarako bi helduleku izango ditut, nolabait bat, liburuan jasota dagoen gogoeta, eta gero bestetik, hilabete hauetan ere, gogoeta hori, liburuan jasota dagoen gogoeta hori eta gero ere, beste irakaspen batzuk ere jungarelako metatzen, nolabait edo reposatzen, eta horiei heldu nahiko nieke bi helduleku horiei, eta hiru ideia edo hiru gogoeta nahiko nituzke gaur hona ekartzea hori kontutan hartuta. Eta hiru ideia edo gogoeta horiekin hasi aurretik, esan nahiko nuke, nondik egiten dudan neuk be irakurketa hori, ez? Kokatzea apur bat irakurketa. Nolabait nik agroekologia daukate ikerketa ardatz, baina agroekologiaren ikuspegi hau ere, ekonomia ekologikoa eta ekonomia feministarekin ere batzen da, eta zentzu horretan, posizio hori onartzerako orduan, baita ere ez da ekonomia ekologikoa edo ekonomia feministaren elementuak edo irizpideak errealitate horretan txertatu behar, baizik eta ikuspegi horietatik egiten dudala irakurketa, zentzu horretan. Aldi berian, agroekologia ere bada ekonomia ekologikotik eta ekonomia feministatik edaten duen teoria bat baita ere, hau da ikerketa teoriko bat egiten dugu, baina baita ere praktikatik erabat edaten duen lana da, zeren beste hainbat eremutan bezala, kasu honetan, baserritarrek eta mugimendu sozial desberdinek egiten dituzten praktiketatik ere teoria eraikitzen da. Hortaz, teoria eta praktikarekin eraikitzen dugun ikerketa lerroa bada, ez? Eta gero kokatua da baita ere, Euskal Herritik egiten den gogoeta bada, baita ere, eta Euskal Herrirako nolabait, ez? Naiz eta, tendentzia horiek, ez? Urkok ere aipatu dituen horiek ere, hor daude, ez? Apur bat kokatzeko, ez? Nondikan egiten dudan irakurketa hori, eta liburuan jasota dagoen irakurketa hori. Orduan, esan bezala, helduleku horiek, bai liburua eta bai azkeneko hilabeteetako irakaspenetatik, nik mahai gainean jarriko nituzke hiru gogoetan nagusi. Bat lehenengoa, nahiko nuke esan, nolabait pandemiak lurperatuta geratu direla pandemiaren kausak, nolabait, ez? Zarata handi baten testuinguru batean gaudela, eta testuinguru honetan nondikan gatozen, nolabait, azkeneko hilabetetan nolabait lurperatuta geratu dela kausen asunto hau, ez? Nolabait, orain ere Urkok aipatu duna, ez? Krisiaren nozioa, ez? COVID-19 aurretik ere, eredu sozioekonomikoa ere nahiko ezbaian edo bidigurutze batean bazegoela eztabaida bazan, segada batean nolabait kokatuta gaudela zentzu horretan, eta merkatutik haratago ere, bizitza produktiboa eta erreproduktiboa, eta nolabait bizitzaren sostengurako diran elementuak ere, prozesu guzti horiek ere, krisi sistemiko edo zibilizatorio batekin ere lotua badaudela, ez? Eta
Eta hori berriro mahai gainean jartzea, lehenengo gogoeta honekin. Zeren nolabait onartuta sustrai sakonak dituela eta erronka handia dela eta nolabait bertigo ere ematen duela, esaten ari zinean horrekin lotuta, horrekin jabetuta, ahalduntze aukerak dauzkeunak eta dauzkeun bizikapital hori, pertsonak daukagun hori nola zaindu dezakegun eta hori zainduta nola egin dezakegun ondo sostengatuta aurrera. Eta agroekologiari begira eta elikadura sistemen eremuari begira, liburuan jasota daude hainbat datu eta hainbat evidentzia, nola azkeneko urtetan eta Euskal Herrian ere, elikadura sisteman eta agroekologiaren eremuan ekoizpen eredu intensibo bat sustatu dela, baita azkeneko hamarkadatan Euskal Herrian ere, eta beraz, evidentzia guzti horiek ikusi dugu, nolabait nora ekarri gaituzten, baina baita ere nolabait normalizatu egin dela eredu hori, eta normalizazio horren aurrean ematen du xok egoera batean bezala geratzen dela ze nola egin dezakegun aurrera, Eta irakurketa horrei gainera gehitzea ez bakarrik elikadura sistema osoan ekoizpen, banaketa eta konsumoaren begikateetan ematen diran desorekak, hau da ekoizpen intensiboa, banaketa erabat kontzentratua, konsumo modu oso prozesatua eta abar, horre gauza askotaz hitz egin dezakegu, baina hortik haratago baita ere eta begirada feminista batetik, nola elikadura sisteman ere desoreka horiek ez direla edozein modutan ematen, Hau da, ekoizpen begikatean eta konsumo begikatean, eta izeberraren pixkat irudia hartuko bagendu, ikusten dugu nola banaketa begikateak nolabait markatzen ditu zer ekoiztu eta zer konsumitu. Eta gainera hor kokatzen dira, bai ekoizpenean eta bai konsumoan, emakumeen hainbat desoreka datuak. Emakume baserritarren desoreka datuak izugarriak dira, bai kotizazio aldetik, titularidade aldetik, eta lanordu aldetik, eta abar, eta konsumoan ere, etxean, sostengatzen duena sistema, nola hor ematen diran ere sekulako arrakalak. Orduan, zentzu horretan ere, elikadura sistema horretan, ekoizpen eredu intensiboan oinarrituta dagoen hori ere, evidentzia zientifikoak ere nola esaten digun, begirada hori, ekonomia feministak ematen dizkigun hainbat helduleku ere, hor mahai gainean jartzea ere beharrezkoa dugula. Eta nolabait horrek erakusten digu arazoa ez dela momentu honetan gertatu den zerbait, arazo estruktural baten aurrean gaudela, eta, klaro, evidentzia edo egoera hau, arazo estruktural hau, momentu honetan gertatzen ari dela maila globalagoan, ez dela geografikoki momentu konkretu batean gertatzen den zerbait, baizik eta pandemia gaina egoera edo testuinguru global batean gertatzen da, eta beraz erronka izugarria da, sakonera handikoa alegia. Eta hor, agroekologiari begira esaten dugu, eta zer egin dezakegu? Galdera nahiko zentzuduna iruditzen zaigu planteatzea. Eta zergatik ez dugu planteatzen erabaki estrategiko bezala, gure elikadura sistema eta gure ekoizpen eredua importazioetan oinarrituta egon beharrean eta ulertuta zenolako ondorio ekologikoak dituen ere, ekoizpen hori tokikotzea eta gaina eredu sostengarri batea lotzea. Deslotuta dagoelako erabat momentu honetan. Eta horrek ekartzen dit bigarren gogoeta. Lehenengo gogoeta hau da nola, esaten ari nintzen hori, nola lurperatuta geratzen diran zarata guzti honetan pandemiaren kausak, eta bigarren gogoeta da, badauzkagu erantzunak, badauzkagu erantzun posibleak, positiboan zentzu hortan, testuinguru horretara ekarpenak egiteko. Eta hor, berriro ere, agroekologiak berak eta ekofeminismoak eta ekonomia feministak planteatzen dituen irizpideak dauzkegu. Azkenean, agroekologia ez da bakarrik ekoizpen prozesu ekologikoak ekoizpen begikatera eramatea, baizik eta hortik haratago balio ekologikoak eramatea baita ere, elikadura sistemako begikate desberdinetan dagoen baita ere eremu sozialera, eremu kulturalera, eremu ekonomikora, eta hor praktika ekologikoak ere sostengarriak izan daitezkenak kontutan hartzia. Eta gainera, ekofeminismoak planteatzen duena da, edo gehitzen diona da, hori egitea bizitza erdigunean jarrita. Hau da, kontutan hartuta, ekodependientea garela,
etorkizunik ez dagoela ez baldin badugu planeta zaintzen, eta hor dependentzia bat daukagula, eta aldi berean interdependentea garela geure artean. Hau da, danok daukagula gure bizitzako etapa desberdinetan zaintza behar bat. Eta hortaz, agroekologiaren ikuspegi hori elikadura sistemako begikate guztietara eraman da, eta ekonomia feministak eta ekofeminismoak ematen diguten interdependentzia eta ekodependentziaren tresna horiekin, ikusten dugu posible direla erantzun batzuk behintzat, pandemiaren kausa horietara ekartzea edo. Eta horregatik ere, ze erantzun eman diogu COVID garai honetan, ikuspegi honetatik, erantzun posible hauetatik. Nik uste agroekologiaren aldetik eta elikadura sisteman eman direla erantzun erreakzio batzuk behintzat, artikulazio eta elkartasun tradizio hori badaukagulako. Eta ikusi dugu nola azokak itxi direnean egon da erreakzio sozial bat hori babesteko, ikusi da nola konfinamentu garai batean egon da antolaketa kolektibo bat, elikagaiak eta bertakoak eta osasungarriak etxeetara bideratzeko, nola sukalde sozialak momentu batean martxan jarri diran, bai ekoizpen aldetik eta ekoizlen aldetik, bai banaketaren aldetik eta baita ere kontsumoaren aldetik, egon dira, nahiz eta simbolikoak edo txikiagoak izan, eman dira erreakzio batzuk. Baina erreakzionatzetik haratago gainera, nik uste balioan jarri behar dela, orain komentatzen genduen logika, hori egiteko logika. Hau da, prozesuak abordatzeko moduak, eta hor nola prozesuak eta antolaketa prozesuak eta antolaketa ereduak hartzen dute garrantzia aurrera begira nola eman aldiogun erantzuna erronka, kausa hoiei jartzen dizkiguten erronkei, Eta digitalizazioa barne, ez nahi sartuko hor, baina zendi baino gehiago dakitenek ere idatzi dute honen inguruan, baina digitalizazioak ere hor dauzkan aukerakin, Aldi berean, iruditzen zait ere, erantzun interesgarri eta positiboa izan dela, nola diskursoa ere, ze normaltasun eman nahi diogun ekonomia ekologikoaren ikuspegi batetik ere, diskurso eta eztabaida hori ere plazaratu nahi izan dela. Eta hor badaukagu, Euskal Herria post-Covid manifesto bat mahai gainean jarri zen, Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat eta beste hainbat unibertsitateko ere adituen atxikimenduarekin, eta horrek ere adierazten digu, diskursoaren borroka bat ere badagoela. Hau da, eztabaida baten beharra ere badaukagula, aurrera begira nola abordatu nahi ditugun erronka horiek, eta badaukagu baita ere tentazio bat hor, askotan, hainbeste zailtasunen aurrean, bueltatzen garen normalitatera, eta hau pasatzen dan, baina erronka horiek bertigoa eman da ere hor daude, eta akaso eztabaidaren, ekonomia ekologikotik ere dauden eztabaida horiek ere publikoago edo gehiago normalizatu behar ditugula, gehiago edatu behar ditugula, ze momentun baten ere oso momentuko gauza koiunturalei ematen ari zaio atentzioa baita ere komunikazio mailan, eta ez hainbeste sakoneko eztabaida horrei. Eta horrek beharrezkoa badaukala baita ere alderdi honetatik. Eta azkenik ere, hirugarren elementu bat gehitzea erantzun agroekologiatik eta ekonomia ekologiko eta feminismotik eman altzaiona, eta da, benetan zer da bizitza osasuntzu bat. Horrek ere, azkeneko boladatan ere badagoela hor mahai gainean, eta nola bizitza osasuntzu bat lotu dezakegu ziklo naturalekin, benetan bizitza osasuntzu bat lotu dezakegun zaintzari ere bere garrantzia emanik, eta interdependentzia hori komentatzen gendun hori zaurgarria garelako mahai gainean jarrita. Ez garelako immuneak. Hau da, ezinbestekoa da, eta aislamentu praktika batetik soilik, hau ez dugu gaindituko, eta ikuspegi komunitario, kolektibo hori daukaguna gainera, urteetako nolabaiteko ere ibilbidea hor berriro ekartzea. Eta eramatea baita ere, ekoizpen proiektuetara, artikulazio hori eta ikuspegi komunitario hori. Auzolanarekin ere oso lotuta dagoena.
Eta gero, hirugarren gogoeta bat, etortzen zaitena da, erantzun posible horiek oso positiboan jartzen ditugu, baina benetan nola ari garen erantzuten, ez? Eta, hor gehiegi luzatuko, baina enpresa pribatuaren aldetik eta politika publikoen aldetikan ere, zen nolako erantzuna ematen ari zaion, oraingo momentuan daukagun erronka ekonomikoari, ez? Eta nolabait behintzat nire ikuspegitik ikusten ari naizena da, ekonomia berriro ere zientzia sozial bezala ulertu beharrean, gehiago eramaten dela berriro ekonomia produktibora, eta ez da planteatzen ikuspegi zabalago horretatik merkatutik haratago ere ekonomia egiten dela, ez? Eta beraz, ematen ari diran erantzunak, ez dira, COVID aurretikan eduki izan ditugun, erantzunetatik oso desberdinak egia esan. Eta zentzu hortan, pentsatu beharko genduke jarraipena emateko, zertarako baliatu behar ditugun politika publikoetan dauzkagun baliabideak, edo enpresa pribatuetan ere nola planteatu behar diran aliantza horiek publiko-pribatuaren artean. Eta agroekologiaren eremuari dagokionez, egia esan, eman izan dira erantzunak nahiko batera ezinak direla. Komentatzen ari nintzena justo leheno, artikulaziotikan herri azokak iriki baldin baziran ere, herri azokak itxi ziren momentuan, aldi berian, saltoki eta enpresa handiai lotutako janari, baina ez osasungarriekin askotan lotutako espazioik irekita jarraitzen zuten. Edo nola, adibidez, soberakinak estaltzeko programa bat jarri zen martxan, baserritarren soberakinak estaltzeko programa bat, baina horiek saltzeko aukera bakarra zan saltoki handietan, eta gaina inolako baldintzarik gabe, gaur egungo baserritarrek ere eskatzen duten prezio minimoak edo eta herrikoiak behintzat kontsumitzaileentzat aintzat hartuta. Edo momentu honetan ere, nola PAK-aren eredu berria onartu den Europa mailan, justo orain dela aste gutxi, inolako segida, inolako logika edo loturari gabe Farm to Fork estrategiari, hurrengo hamarkadetan oso oinarrizkoa izango duguna Europako estrategietako bat. Hortaz, praktika batzuk jartzen ari direla martxan, justo orain erantzun batzuk, ez diotenak batere erantzuten benetan dauzkagun erronkei, eta nirik eskatu egiten naute nolabait, Hortaz, eta nolabait nik uste dut baita ere, azkeneko gogoeta hau badago lotuta gure gobernantza ereduarekin. Eta zen nolako gobernantza eredua behar dugun urrengo urteetan, artikulazio kolektibo hori benetan bultzatu nahi baldin badugu, eta berrikuntza soziala ere mahai gainean jarri nahi baldin badugu. Zen askotan berrikuntzaz hitz egiten dugunean, berrikuntza teknologikoa azpimarratzen da, baina gu oraintxe eduki dugu aukera Europa mailako proiektu batean Euskal Herrirako 2030erako elikadura estrategia definitzeko, Euskal Herriko hainbat eragileekin, eta baita ere Eusko Jaurlaritzako eragile desberdinen parte hartzearekin, eta hor ikustetana da erronka bereziki kulturala dela, berrikuntza sozialak izango direla benetan dauzkagun erronka hori erantzuteko helduleku nagusia, behar ditugu berrikuntza teknologikoak eremu batzuetan, baina bereziki, eta gure laborategian, Euskal Herriko laborategian ondorio hauek atera dira, baina baita ere Europako beste herrialde eta eskualde batzuetan. Eta Europako proiektu honetan izan ere dagoen think tankak ere, ondorio berdinetara iritsi da. Ordan, nahiko amankomuna da, dauzkagun erronka hauek, badaudela lotuta gobernantza beste eredu bati eta berrikuntza sozialaren irakurketa sakon bati. Hortaz, nik 3 gogoeta hauek jarri nahi nituen, nola pandemiaren kausak nolabait lurperatuta edo sakonegian geratzen ari diran, zer erantzunak eman aldizkiogun agroekologiatik eta ekonomia ekologiko eta feministatik ze hauei, eta baita ere gogoeta bat egin behar dugula zen olako erantzunak ematen ari garen orain, Eta bukatzeko horixe esan nahi nuen, Eta aurrera begira orain zer,
ez dezagun tentazioa izan, ez? Nolabait deslokalizatzeko, jarraitzeko ibilbide berdinetik, egoeraren larritasunaren kontzientzia kolektiboaren gaitasuna nik uste mahai gainean jarri da, hori oso positiboa da. Gainera, zer dan esentziala ere nik uste konturatzeko balio izan digu, baita ere landa eremura ere nola begiratu diogun, eta landa eremura bueltatu gara nolabait, ez, behar hori sentitu izan da. Naiz eta, nik uste horrek ere irakurketa bat ere eskatzen digu, ulertzeko landa eremuan ze erabakiak hartu behar diran, landa eremuaren burujabetza ere sustatu behar dela, bertan bizi eta sostengatzen dutena, landa eremua sostengatzen dutenak eduki behar dutela burujabetasuna hor zer egin behar den erabakitzeko. Eta beraz, transizio prozesu egonkorrak nahi baldin baditugu, ekonomia ekologikoaren ikuspegi batetik, nahita nahiezkoak izango direla, dauzkagun hor antolaketa eta prozesu kolektiboen irakaspenak heltzea. Orduan, oso prozesu aberatsa izan da niretzako baita ere Telesforo Montzonek emandako gonbidapen honetatik hausnarketa guzti hauek abiatzea, eta eskerrak ematea gaur ere hemen partekatu ahal izateko, aukera eman izatea, eta norbaitek ere galdera bat baldin badauka oso gustora ere parte hartuko dut. Mila esker. Arratsaldeon danoi. Nik ere Mirenek bezala lehendabizi esker onak eman nahiko nituzke. Lehenik eta behin elkargoari eskertu, hemen biltzeko aukera eman zaigulako, eta bestetik Urkori egitasmo honetan parte hartzeko gonbitea egiteagatik. Nire aurkezpenean labur-labur nondik natorren azalduz hasiko naiz, neurri baten horre justifikatzen duelako gero liburuan guk geuk egin dugun ekarpena. Ni Mondragon Unibertsitatetik nator, eta Mondragon Unibertsitateak badu gure Mondragon enpresa taldeak sortutako ikerketa instituto bat, Lanki ikerketa institutoa, eta guk horri dugu lan. 2000ko hasieran sortu zen Lanki institutoa, eta 15 urtean zehar bereziki 3 gai nagusi landu izan ditu. Beti ere kooperatibagintzari eta Arrasateko kooperatiba esperientziari lotuta. Lehenik eta behin, bai Urkok bai Mirenek aipatu duena, balioak, balio sistema bat egon badago Euskal Herrian, eta neurri handi batean, Arizmendiarrietarekin, 50an, 60an, Debagoienako bailaran hori ikusten da. Pertsonaren konzepzio bat dago, ordan gu neurri batean hori ikertzera dedikatu izan gara, balioak alegia. Bigarrenik gobernantza landu izan dugu, alegia guk geuk kooperatiba gisa antolaera berezi bat daukagu. Zertan datzan gure enpresa antolaketa, eta gero horri oso lotuta 3. ardatze izan da interkooperazioa, alegia gure enpresen arteko lankidetza. Esan bezala beraz, 15 urtean edo, balioak, gobernantza eta interkooperazioa landu ditugu, baina, normala den bezala, bitarte horretan, joan gara jabetzen, gureak propioak diren alderdi horiek ikertu arren, gu geu ere ingurune sozial zabalago batean gaudela. Orduan guk kooperatibak aztertzen ditugunean, kooperatibetako balioa, kooperatibetako gobernantza edo kooperatiben arteko lankidetza denborak erakusten digu gu eta gure ingurun zabala ere asko aldatu dela. Eta gu gutxienez bi eskala edo detektatu ditugu, azken unean Mondragoneko kooperatibak eurak ulertzen. Batetik Euskal Herria bera, gure gertuko komunitatea nola eraldatu den azkeneko 4-5 hamarkadetan, eta gero bigarrenik eskala zabalago bat edo eskala globala deitu genezakena. Honekin esan nahi dudana da, 15 urte hauetan balioak, gobernantza, interkooperazioa lantzen joan garen enean, jabetu garela eraberean, inguru asko aldatu dela, eta inguru horren azterketa ere beharrezkoa dela, balioak, gobernantza, interkooperazioa ulertzen. Azken batean, horren dialektika bat dago. Guk eskatzen gaituzten gaien eta gure ingurune zabalaren artean.
Pentsatu besterik ez dago, 4-5 hamarkada hauetan, Euskal Herria bera nola aldatu den, guretzat oinarrizkoak diren hainbat dimensiotan, ez da gure egitura sozialari edo ekonomikoari erreparatzen badiago adibidez, konturatzen gara zer nolako hezkuntza edapena edo espansio edukatibo egon den. Gero eta jende gehiago eskolaratzen da. Baina, pixkanaka ohartzen baitere, aurrikusi gabeko ondorioak ere ari direla ateratzen. Kontua ez da, denak eskolara joatea edo denak unibertsitatera joatea ona da edo txarra da debatea, baina bai detektatzen duguna da adibidez, gure herrian hezkuntza dualitate handi bat dagoela. Alegia, lanbide heziketara baino jendea unibertsitatera joaten dela. Eta era berean, unibertsitatean ere ikusten duguna da, itinerarioen artean arrakala handia dagoela. Horrek alde batetik erakusten diguna da, hezkuntza edapen handi bat egonda, baina pixkanaka goaz detektatzen, agian hainbeste arreta ipini ez diegun elementu batzuk badaudela, zeinak azken honean gure enpresei eta gure herriari eragiten diote. Gauza bera biztanleriarekin edo biztanleriaren egitura demografikoarekin. Gauza bera finantziazioarekin, gauza bera gure enpresen tamainarekin. Esan bezala, zer dela eta ematen diegu gai hauei garrantzia, gure herria delako, baina berean gure kooperatibak ulertzeko ere aspektu fundamentalak direla. Eta gauza bera gertatzen da eskala globalarekin. Pixkanaka goaz konturatzen gure enpresa munduari gero eta irekiagoa dagoela, eta zer esanik ez gure enpresak, gure herria eta gure enpresak. Horrek sortzen ditu interdependentzia berriak, interdependentzia komertziala, interdependentzia finanzieroa, interdependentzia ekonomikoa. Eta da modu bat jabetzeko baita ere, gure enpresera saritzen garenean, eskala globala kontutan hartu behar dugu. Kontua da ordea, era berean, eskala globala deritzogun hori, eraldaketa sakonak bizitzen ari dela. Neurri batean bai Mirenek eta bai Urkok esan duten bezala. Orduan, esaten duguna da, gure ingurune hurbila asko aldatzen ari da, gu geu herri bezala munduari gero eta irekiagoa gaude, baina era berean gero eta irekiagoa gaude mundu hori ikaragarriari da aldatzen, ez? Horretan, ari ginela, gonbidatu gintune Urkok bere egitasmoan parte hartzen. Orduan geure buruari esan genion, horren inguruan egingo dugu guk ekarpena. Gure abiapuntuko ideia beraz liburu honetan oso simplea da, eta da gu munduan gaude eta mundua ikaragarri aldatzen ari da. Nazioarteko merkataritza edo komertzio globala ikaragarri aldatzen ari da, konvergentzia teknologiko handi bat dago, eraldaketa digitalak afektatzen digu. Guk labur esate aldera uste dugu transformazio bat bizi dugula eta segurazki transformazio honek gutxienez 3 ezaugarri berezi baditu. Noski, ez da hau bizi dugun lehenengo transformazioa, baina transformazio hau bestelakoekin konparatzen badugu, honek baditu ezaugarri bereizle bat. Eta hori gu gainera gure kooperatibak eta aztertzerakoan asko ikusten dugu. Lehenengoa da azelerazioa. Transformazio bat bizi dugu eta transformazio horren izaera oso azeleratua da. Zikloak gero eta laburragoak dira, gero eta frekuentzia handiagoarekin ari dira eta gertatzen. Eta ikusi besterik ez dugu honek nola eragiten dien gure enpresen jardunari, gure enpresen negozio ereduari, ez da gauza bera seriean produzitzea edo eskera pertsonalizatu bat erantzun beharra. Orduan, kontua ez da bakarrik ariketa teoriko bat egiten dugula, baizik eta jabetzen gara, gero gure lankideek eta kontatzen dizkiguten zailtasun eta estugasunak horixe direla, ez? Mundua ikaragarri aldatzen ari da, aldaketa gero eta azkarrago gertatzen dira, eta gero eta lehenago erantzun behartzaile eskaerei. Orduan, transformazio bat bizi dugu eta transformazio horren ezaugarri bat azelerazioa bera da, zikloak gero eta laburragoak izatea dela. Bigarren ezaugarri bat da transformazioak izaera globala duela. Gaur egun asko hitz egiten dugu globalidadeaz, baina hau orain gutxiko kontu bat da. Industrializazioa, gu beti egiten dugu alderak eta bera, ez? Industrializazioak 4 mende eta erdiko iraupen bat eduki du bere goren unera iristeko. Eta industrializazioa lehendabizi Inglaterran gertatzen da.
beranduago Europan eta Estatu Batuetan, eta azkenean Japonian. Gaur egungo transformazioa aldi berean ia mundu guztian ari da gertatzen. Beste lehen aipatu dugun konvergentzia teknologiko horrengatik. Orduan, tradizio ekonomiko, tradizio politiko, tradizio kultural oso diferenteko herrialdeetan ari da gertatzen hau. Guk hau bizi dugu, eta normaltasunez bizi dugu, baina perspektiba historikoa hartzen badugu edo historia ekonomikoa aztertzen badugu, jabetzen gara hau orain gutxira arte ez dela horrela izan. Zergatik dimensio global importantea, azken batean gure herria eta gure enpresen merkatu eta joko eremua aldatzen ari delako. Ez da bakarrik merkatura ireki zara, baizik eta merkatu horretan lehiakide berriak daude eta gero eta ingurune zabalagokoa. Orduan esaten dugu eraldaketak izaera azeleratu bat du, izaera global bat du, eta gero badago hirugarren elementu bat, transformazio guztietan gertatu dena, baina orain aldaera diferente bat daukana. Eta da, ezberdintasunak eragiten ditu transformazio honek. Transformazio orok eragiten ditu ezberdintasunak, baina gaur egungo ezberdintasune pekuliaridade bat daukate. Eta da, Europa beti pentsatu izan du, berari ondo zijoakionean, mundua ondo zegoela. Eta gaur Europari hain ondo ez doakionean, uste du mundua gaizki dagoela. Badago tesi bat, eztabaidagarria dena, baina debaterako oso estimulantea. Eta da, Branko Milanovicek esaten du, kapitalismoa bere klimax egoeran dago. Hori guretzat, Europarontzat, ulertzeko oso zaila da. Gu zailtasun handia dauzkagulako. Adituek esaten dute gure ekonomia geldialdi egoera batean dagoela. Moneta politika eta tresna konbentzionalak ez direla gai ekonomia aktibatzeko. Gizarte zaharkitu bat daukagula. Lehiarako eta produktibidaderako gero eta zailtasun handiagoak dauzkagula. Klase ertaina estankatua dagoela eta belaunaldien artean arrakala handia dagoela. Bai, eta mundura begira da zabaltzen baldin badugu, munduan tendentziak ez dira horiek. Nun eta populazioa handieneko erregioan, Asiaren ekialdean, Pasifiko arroan, dinamikak oso bestelakoak dira. Europan orain izaten dugu ekonomiako indikadore klasikoak ez direla baliogarriak. Bestea beste ez digutelako balio. Baina ohiko indikadore klasikoetara jotzen badugu, barne produktu gordinaren urte arteko aldakuntza tasa, zenbat hasten den ekonomia urtez urte, disparatua dago herrialde horietan. Klase ertaina zenbat handitzen den urtez urte, ikaragarria da. Adierazle zientifiko-teknologikoak aztertzen baldin baditugu, mendebaldea eta inaundi baten estatu batuak oraindik nagusi da. Perspektiba historikoak erakusten diguna da, oso denbora txikian asko ari direla gerturatzen. Hori da sugerientea, orduan esan bezala, eraldaketa azeleratua da, globala da, eta beti bezala ezberdintasunak sortzen ari da. Baina oraingoa ez den tendentzia batean. Hor gaude. Hau guztia zergatik da importantea, lehen esan bezala, ez bakarrikan reflexio intelektual bat egiteko, baizik eta gure herria eta gure enpresak mundu horretan daudela. Guk reflexio horiek egiten ditugu neurri batean liburuan, eta, klaro, gero buruari esan genion, reflexio horiek egite ondo dago, baina honek gero azken unean ze lotura dauka COVID-19 pandemiarekin. COVID-19 pandemia esan dezagun, adituek esaten dute, esok exogeno bat dela. Alegia, ekonomiaren ohiko variableetatik baino, kanpotik datorren zerbait dela. Kanpotik etorri da, ez genuen espero. Eta noski COVID-19ak eta izurriteak arrastoa utziko dutela 2020ko hamarraldi osoan zehar. Gainera, adituek esaten dute oso zaila dela oraindik antizipatzea zeintzuk izango diren ondorioak, momentuz egoera artifizioso xamarrean ari garelako hau mantentzen. Baina, hau guztia ahultzen doanean edo bestelako erabaki batzuk hartzen ari direna, orduan ahalko dugu aurrikusi. Orduan, gu prudentziagatik liburuko kapituloan esaten dugu jakina sok honek eraginak edukiko dituela.
Baina kontuz, 2000ko hamarkada eta 2010ko hamarkada aztertzen baldin baditugu eta perspektiba historikoa hartu, antizipatu dezakegu zeintzu gauza gerta daitezke. Orduan guk alde batetik esaten dugu, dagoeneko errepikatu diren bi ideia. Erronkak azeleratu egingo dira, hori dagoeneko guztiok esaten dugu. 2020ko hamarraldirako aurrikusiak geneuzkan erronka horiek, orain bapaten ari zaizkigu etortzen. Eta aipatzen da digitalizazioa, telelana, baina ekoizpenari, distribuzioari, salmentari dagozkion beste erronka asko ere berdin esplikatu ditzakegu. Komertzio elektronikoa da beste adibide bat. Ze denbora gutxian aldatu diren gure konsumo ohiturak. Eta era berean, erronkak azeleratzeaz aparte, eta gu kapituluan ekarpen hemen egin nahi dugu, lehen aipatu ditudan patroi horiek, legia pixkanaka, Europa zailtasun gehiago, mendebaldeak zailtasunak, eta Asiaren ekialdeak, gero eta aukera hobeak gu dioguna da patroi horiek sendotu egingo direla, ez bakarrik 2020ko hamarkadan, baizik eta gainera post-Covid kontestu bat. Hori martxoan esaten genuen, eta badirudi, udazkenean, neguan, ikusten ari garen datuekin dagoeneko hori ere berresten dela. Guk zailtasun ikaragarriak dauzkagu, eta badirudi, dinamikak dagoeneko oso bestelakoak direla, Asiaren ekialde horretan, ez? Orduan liburuan planteatzen dugun hori da, exogeno hori edo COVID-aren eragina gutxietsi gabe, baina badaudela ekonomiari endogenoak zaizkion faktore batzuk oso indartsuak diren. Eta segurazki gainera, COVID-ak faktore endogenoiek indartu egingo dituela. Liburuan, hau guztia esplikatzeko bi atal nagusi edo bereizten ditugu. Lehenengoa eskaintzen diogu aipatu dudan munduaren eraldaketei, eta hor, ikusten dugu 5 mendeko hamarkadan, 5 mendeko epean, lehen esan bezala, perspektiba historikoa laguntzen dizulako gauza beste erabatera ikusten, nola joan diren aldaketan gertatzen ez. Europan eta mendebaldean industrializazioak oso bestelako kontestu batean ipintzen gaitu. 120 urte luzeko tartean Europan nolabaiteko konvergentzia sozioekonomiko bat edo ematen da. 1960, 1970 inguru horretan Europako eskualde askotan indikadore sozioekonomikoak oso antzekoak izatera iristen dira. Baina orain ikusi duguna da, ia mundu osoko konvergentzia bat 2 hamarkadaetan eman dela. 2000 eta 2010ko hamarraldian, denbora ikaragarri azkarrean beraz, ez Europan edo mendebaldean, ezik eta ia Asiaren ekialde horretan, gurekin gero eta konvergentzia handixoa. Repikatzen dut. Guregana gero eta gertuago dauden horiek, biztanleriaren ikuspuntutik, gure aldean, 4 edo 5 aldiz handiagoak dira. Hori da beste datu importante bat, ez? Ez bakarrikan gu bezain lehiakorrak direla eskualde batzuk, baizik eta eskualde horiek populazio ikuspuntu batetik gure aldean handiak direla, ezta. Orduan, liburuko atal bat eraldaketa horiei, bereziki Europa edo mendebaldea eta Asiaren ekialdea alderatzen saiatzen gara, eta kapituluaren beste zati bat hain justu ere eskaintzen diogu Europari berari. Eta ikusten duguna da, esaten denean eskualdeen artean ezberdintasunak handitzen ari dira, hori Europan bertan ikusten da. Europan eskala desberdinak hartzen baldin baditugu, segurazki Europak gaur egun erronka handiak dauzka, adituek ezberdintasun horizontalak ditzen dietenak, alegia giza taldeen artekoak, gizon eta emakumeen artekoak, belaunaldien artekoak, belaunaldien artean arrakala gero eta handiagoa da. Gazteen aukerak gero eta zailagoak dira. Gaztei asko ari zaie kostatzen hezkuntzatik lan merkaturako transizio hori. Eros ahalmen gaitasuna, soldata, indikadore klasikoak aztertzen badira, gizon eta emakumeen artean ez ezik, belaunaldien artean ere aldeak handiak dira, baina eskualdeen artean ere bai.
Bueno, guk apunte horiek egiten ditugu. Eta gero, noski, kapituluaren hasieran eta kapituluaren bukaeran saiatzen garena da, bueno, hortik ikasgai batzuk ateratzen gure herrira. Eta, bueno, horixe da gure ekarpena. Esan bezala, lankin hasten gara guretzat berariazkoak diren kezka batzuetatik, kooperatiben ohiko kezketatik, konturatzen gara horiek ganoraz ulertzeko ingurune zabala kontutan hartu behar dela, ingurune zabal hori ikaragarri aldatzen ari da, eta segurazki, elkarrizketa edo dialogo horretan joan beharko dugu argitzen, bai gure herriarentzat, bai gure kooperatibentzat, aurrengo urteetan erronkak zeintzuk diren. Horixe. Bueno, eskerrik asko, oso interesgarria benetan. Uste eta aurre ikusita dagoela galderentzako Bai. ordu erdi edo daukagu, ez dakit? 7:30 dira? Bai. Ordu erdi bintzat. Printzipioz galdera bakar bat dago hemen. Galdera bakarra hemen, dago. zuen artean, galderarik daukazuen, ez dauden artean, hemen txatean bakarrikan bat ikusten dut, printzipioz. Bueno, Eta Mireneri galdera da, Joseba Baratiaranek, Mireni galdera egiten dio, agroekologiatik Euskal Herriak gai ote den 3 milioi lagunei jaten emateko nekazaritza industrialik gabe. Momentu honetan ez, eta hori garbi dago, importazioetan oinarritutako eredu badaukagulako, eta bueno, zentzu horretan, planteatu behar dana da, zen olako elikadura mota daukeun, lurrari lotutako elikadura mota daukeun, eta dena den, momentu honetan badaude ikerketak eskualde konkretu batzuetan Gipuzkoan ere Usurbilaldean, Deba Goienan bebai, zen olako lur eremu kopurua behar dugun eskualde bat hornitzeko, bai? Klaro, hor gertatzen dena da, badauzkagula bi arazo struktural nabarmenak, eta da, batetik lurraren artifizializazio maila. Gipuzkoa da Europan momentu honetan lur artifizializazio maila handiena daukan eremua, eta hori batetik, eta gero errelebo falta. Momentu honetan 3 arrazoi nagusi dauzkegu instalakuntza prozesuetarako, batetik gazte edo hain gazte ez direnentzako ez da erakargarria lehenengo sektorean lan egitea, zenbataz beste soldataren 30% bajuagoa dago, soldata minimotik, alegia. Gero lurraren eskuragarritasuna oso zailtasun handikoa da, eta gero ez dagolako inolako sustapenik itinerariario benetan sendoak, errelebo horretarako. Erreleboa arazoa bada beste sektore batzuetan ere gaur egun dagoeneko, bai komertzioan ere ikusten dugu, eta baita ere industria txikian, baina lehenengo sektorea gai nahiko zaharra da. Orduan, beste arazo struktural batzuk badaude hor, erantzuten dutenak, zergatik gaur egun ere ezin diogun ekoizpen eredu sostengarri bati erantzun. Eta gero, leheno komentatzen nuena badaudelako politika publiko oso kontrajarriak, momentu honetan larrialdi klimatikoaren gaia daukagunean, Europatikan Farm to Fork estrategia bultzatzen den momentuan, planteatzen ari den momentu honetan Eusko Jaurlaritzatik planteatzen den nekazaritza politika industrial bada. Ez da egin apostu garbi bat eta sendo bat azkeneko hamarkadetan, eta ez da momentu honetan ere, dauden proiektuak mahai gainean, dira eredu ekoizpen industrial batenak, Araban ikusten ari garenak eta bestelako batzuk, ez? RIS3 estrategiari lotuta adibidez, ez da? Hortaz, noski egin behar dela lana, eremu desberdinetatik hori posible egiteko. Gaur egun ez da hori posible, baina lurraren inguruan badaude sustatzen ari dira Frantzian adibidez, hor lurraren babeserako arautegi zorrotza dago, Estatu Espainolean ez daukaguna eta Euskal Herrian ez da ere, eta badaude ekimen batzuk lurraren babeserako figura desberdinak sustatzeko. Planteatzen ari gara baita ere, ikerketa proiektu batzuk, errelebo itinerario desberdinak lantzeko. Baina aldi berean, benetan egin behar da, estrategia bat, komentatzen genduna, transiziorako eredu konkretuak badauzkegu, txikiak, oraindik, orduinen egiten ari dirana, baztanen egiten ari dirana, azpeitin egiten eskualde jakin batzuetan, elikadura estrategia konkretu batzuk badira. Baina hori orokortzeko, eskala salto hori gauzatzeko, behar ditugu bestelako helduleku benetakoak, ez?
Eta, bueno, pues ez dakit erantzuten dioten Josebari edo, baina bestela berriro galdetu bezala, baina, bueno, falta da benetako estrategia bat, zentzu zabalean. Bai, badago beste galdera bat, zeintzuk izango dien, ez da espezifikatzen norentzako den, agian orokorrean, baina, bueno, zeintzuk izango dien, gazten aukerak hobetzeko hartu beharko diren neurriak. Ez dakit, nik uste dut erantzutea konkretuki horri oso zaila da, nik uste dut azken finean, bueno, ni voltatu nahi lehen aipatu dudanara ez, nik uste dut badaukagula refleksio gara gure herrian, refleksio sakon bat, eta guk horregatik planteatzen dugu liburuan hau ekarpen badala, eztabaida sakon batetara, eman beharreko eztabaida sakon batetara, eta zeintzu dian herri bezala 21. mendean ditugun erronkak, eta erronketako bat, nik uste dut oso garbi dagoela gure belaunaldi berriekin, zen izango da etorkizuna ez dago bat ere ziurtatuta, aldaketa izugarriak ematen ari dira, eta nik uste dut Andonik aipatu duen bezala, Europa dagoen egoeran, eta munduan eraldaketa guzti honetan, Europaren kokapena etorkizunean zein izangoan zalantzan dago. Eta horretan nik usten dut, pixka bat lokartuta gaudela, ez da, lokartuta gaudela, erronka hori erantzun ezean, ez da, horrek asko zerikusi handia dauka bai hezkuntzarekin, hezkuntza ereduarekin, jarraitzen dugu ikitzen hezkuntza eredu bat, eta sistema bat, non, segurazki, hemendik 30 urtetara balioko ez duten gai batzuen inguruan erakusten duguna, oda ez daukagu ikuspuntu hori, zein izango da hemendik 20 urtetara eukiko dugun gizartea, nola prestatuko ditugun gure belaunaldi berriak horretarako, baina horrek eskatzen dituzte, gogoeta oso sakonak. Eta nik uste dut, gure herrian daukagun erronka nagusitakoa dela, hori dela. Osea, egunerakotasuneko gauzak, baina eztabaida sakon hori epe ertainera herria onorun dijoan, eztabaida estrategiko hori emateko beharra dagoela. Zotan, benetatu duen bezala, daukagu zentzua, oraindik gaudela oso harrapatuta aurreko mendeko diskurso eztabaidatan eta eta ja, pentsatzen dugunean, esaten da bezala, erantzuna genitula, eske galderak aldatu indira. Galderak aldatu indira, eta herri honek galdera berri horiek zeintzu diran aztertu eta erantzun egin behar ditu. Ez orain nunari begira, baizik eta galderak aipatzen duen bezala, belaunaldi berri horiek begira ez. Baina hori, jada hasi bergera egiten zen. Ez badin badu orain egiten, ezinezkoa izango da. Dakit erantzuten dudan galdera oso abstrakto horreri, baina nik uste hori dela gakoetako bat. Bai, konforme erantzunarekin. Konforme. Beste bat badago hemen. Joseba Barandiararek, Eizagirreri, botako niokeen galdera. Kooperatibismoak, arrasatekoak, izan duen bilakaerarekin eta nazioarteko atzekin, alegia, enpresa kapitalisten lehiakide zuzen diren einean, ez alda nolabait kapitalismoaren klimaks horren partaide bat gehiago, zenbateraino da eredu ezberdin bat alegia, zakit ondo jakurri dudan, ala ez, edo berriro irakurtzen dut, galdera potentea. Arizmendiarrietak esatezon, eta honekin esperientziaren zentzuari edo zentzu komunari erreparatu nahi zion. Ideare iuko ez diagule egin behar. Baina errealitatearen zentzua asumitu behar dugula. Lehen esan dudan bezala hain zuzen ere, guk lankin berariaz gureak diren elementuak aztertu nahi izan ditugu. Zeintzuk dira estreineko kooperatibisten garaietatik balioak noski aldatu dira. Zen neurritan eginda balioen transmisio bat. Arizmendiarrietak berak ere bere garaian esaten zuen balioak ez daudela hor egon. Baizik eta formazio kooperatiboari garrantzi eman behar zitzaiola.
Orain badirudi, garai bateko pertsonak zen komunitario bat zutela. Arizmendiarritak esaten zuen, horrek formazio propio bat behar zuela. Alegia, formazioa landu egin behar da. Gai ez aldatzeko asmori gabe, baina aurreko galdera eta aurkoren reflexioan lotuz, neurri handi batean, gaur egungo hezkuntza sistemak duen gabezia bat gure ustez eta inork aipatzen ez duena, balioen lanketa bera da. Edo bestera batera esan da, balioak lantzen dira, era batera edo bestera. Agian ez landu nahiko genituzkenak. Orduan, itzuliz, balioak landu egin behar dira eta formazio kooperatiboa eskaini egin behar da. Era berean, balio ez gain, gobernantza, interkooperazioa landu izan ditugu. Baina justu ere, eta Josebak ni baino gehiago dakiontaz, nire gaurko aurkezpenean zentratu nahi izan dut, guk geuk ere kontzientzia hartzean nola estreinako kooperatibisten sasoia edo 80ko hamarkadako sasoia eta gaurkoa oso diferenteak direla. Esaten dugunean, munduan aldaketak modu azeleratuan gertatzen dira, mundua globala da eta merkatuaren eremua hor dago, azken batean esaten ari garena da kooperatibetatik tensio horren kontzientzia hartu behar dugula eta tensio hori kudeatzen jakin behar dugula. Gero, kooperatibak kapitalismoaren klimaxaren partaide ote diren, inaundi batean, bai, izango gara. Ni pertsonalki hori ez dut gaizki ikusten eta gainera hori ondo ikusten dut. Kezkatuko nindukena gehiago da guk geuk pertsona bezala, gure kooperatibetan zer nolako burujabetzaren eta erantzukizunaren kultura daukagun. Jabe ote garen hartzen ditugun erabakietaz, parte hartzen ote dugun enpresetan, asambleatan, kontsilio sozialetan, eta balioei, gobernantzari eta gure arteko lankidetzari arreta ipintzen ote diogun. Azken batean, segurazki hor, eman ahalko diegulako bestelako enpresek eman hori ez dien erantzuna. Baina, asumituz noski, merkatu global batean gaudela, gurekin lehiatzen dutenak lehen esan bezala, ez daudela lehen bezala merkatu nazional batean, baina ez da ere merkatu europar batean, bezik eta merkatu global batean. Guretzat ikaragarri arrotzak diren tamainako populazioak, herriak, enpresak direla merkatu horretan daudenak. Eta hortik begiratuta, iruditzen zait, amerito handiko egitasmo bat dela indarrean daukaguna, bai gure enpresa taldean, baina baita ere gure herrian, ikusita berriro diot zein den gure tamaina. Ez bakarrikan geografikoa edo populazioari dagokiona, baizik eta gure enpresen tamaina ikaragarri txikia da. Eta azterketa guztiek erakusten dute korrelazio oso estua dagoela enpresa tamainaren eta berrikuntza teknologikoaren, berrikuntza organizatiboaren eta berrikuntza sozialaren artean. Eta aldiz, guk horrelako tamainarik eduki gabe, gaitasuna daukagu lehiatzen. Hor badaude eta segurazki Josebak ondo ezagutzen ditu datu oso importante bat. Adibidez, Europatik etorri hori zaizkigune emaitzetan zailtasunak gero eta handiagoak dauzkagu eskualde eta herri bezala berrikuntzari eta lehiakortasunari loturiko indikadoretan. Baina, herrialde eredugarrietan gure tamainakoak diren enpresekin alderak egiten balin badugu, emaitzak onak dira. Gertatzen dena da, lehen esan dudanaren aritik, beste eskualde horietan, gure aurretik zijoazen edo guri harrapatu eta aurreratu diguten eskualde horietan, enpresen tamaina ikaragarria handia dela. Orduan goazenean variable txiki horiek mahai gainean jartzen,
Noski berrikuntza intentsitatean, I+D-an, eta ez bakarrikan, eta Mirenek aipatu du, ez bakarrikan berrikuntza teknologikoan, baizik eta enpresa parte hartzean, enpresen arteko lankidetzan, enpresa eta herri erakundeen kolaborazioan, noski guretik aukera daukagula urratsak emateko, eta margenak daudela, baina ahaztu gabe era berean, objektiboak diren baldintzatzaile batzuk badauzkagula. Eta berriro diot, bat tamaina da. Eta gure tamainakoak diren enpresekin alderatzen garenean, gure emaitzak hobeak dira. Baina gero herri bezala, guk ez dauzkagu beste batzuk dituzten tamainako enpresak. Orduan, horrako variableak ere inkorporatzen ditugunean reflexiora, noski beti hobetzen saiatu behar dugula, baina kontziente izan da, zailtasun objektibo batzuk edukiko ditugula. Josebaren galderari ez diot erantzun. Esan nahi dut, ez diot zuzenean erantzun, baina, bueno, mai gainean jarri nahi izan ditut, zea desberdinak, ez da. Alarenik, bai, nik uste hitz egiten dugula baloretaz eta zer daukagun ez herri honetan. Nik uste kontu zibilibera da hori ez da elemento genetiko bat. Humus hori, sustrai hori landu egin behar da, ongarritu egin behar da, ez daukagu berez. Nik uste, azken urteetan, balorei bai baditugu, baina horiek ez badida lantzen, ez badida ongarritzen, eta horrez ikusia dauka hezkuntzarekin, ikusia dauka garapen kulturalarekin, gobernantza eredu berriekin, eta hori ez badugu sustatzen. Balore galtzen doaz, eta balore galtzen balin badia galtzen dira eremu guztietan. Nik uste, ez dugula irabazitzaten behar hori, baizik, eta esan dugu hori dela gure herriaren balioetako bat, elementu indartsuetako bat, baina hori landu egin behar da, hori ongarritu egin behar da, hori, eta bai, segurazki ere, esken urtetan ikusten ari da, pixkanaka badola geldotze bat, ez? Eta beraz, ez bada genetikoa landu egin barra dago. Eta nik uste hori dela erronkatako bat, ez da? Baina hori azpimarratzen dut berriz, eta ados nagurko dionarekin. Arizmendiarrieta 50ko hamarkadan esaten zuen baita ere hori. Alegia, ez ditzagun balioak emantzat jo, baizik eta egin dezagun inbertsioa handi bat formazio kooperatiboan. Alegia, presta ditzagun profesional onak, kompetenteak arlo teknikoan, arlo teknologikoan, baina pertsona osoak ere bai. Eta berak inbertsio handi egin zuen. Berak eta formazio kooperatiboa horregatik da, eta lankiko ikerlerro importante bat ere hori izan da tradizioz, justu ere Arizmendiarrietaren gandik hartu izan den ideia bezala. Gaur egungo pertsona, bazkide, kooperatibistei ere, arlo teknologikoan eta ez ezik balioetan, balio kooperatiboetan ezi behartzen. Hori nik uste dut konstante bat behar duela izan. Josebaren partez, eskerrik asko erantzunengatik. Den hori. Principios, konforme. Ni bai daukar galdera bat. Momentu batean esan duzu, Europa momentu honetan, lehia horretan galtzaile dala momentu honetan. Bal daukazue daturik baikor izateko. Aurrera begira. Europa mailan. Ni oso eskorra nago. Ni baino gehiago adituek diotena, eta neurri batean Urkok ere aipatu du. Eskualde dimensio bat hartu beharko lukete politikek. Eta gaur egun aldiz Europan ikusten dena da batetikan, eta neurri batean ulergarria da, tradizio nazionalistek pixo handia dutela. Nazioek nazioetatik pentsatzen dute. Eta gero, momentuz, eta hau epe motzeko irakurketa bat da, ondo doakionari, hau horrela joatea, ondo doakio. Alemania bati, oso epe motzeko perspektiban, hartzen ari den erabakiak, ondo doazkio, edo bintzat gaizki ez doazkio. Naiz eta gero eurak diren, inor baino beto jabetzen direnak,
epertaineko begiradan hartu beharko lituzketen erabakiak Europari dagokionean bestelakoak izan beharko luketela. Ari naiz adibidez politika teknologikoz edo politika industrialaz edo politika ekonomikoz pentsatzen. Baina hori nik baino gehiago adituek diotena da, hor dago azkenean. Eta Europari buruz 2008aren osteko krisiaz eta honen kudeaketaz ikusi zena, eta partzialki COVID-arekin ikusi dena ere da tensio batzuk badaudela herrialdeen artean. Eta hortik abiatu beharko genuke, ez? Hori asumitzetik, hori horrela dela. Ez emantzat jo, Europa horren gainetik dagoen errealidade bat dela. Ezik eta Europa, errealidade nazional horiek, hobeto edo okerrago egiten ari diren eraikuntza bat da. Hortik aurrera, lehen esan dudana, datuak oso ezberdinak dira eskalan, Europa baten, mendebalde baten, edo Asia ekialdearen eskalan. Eta gero hor aditue bestetik diotena da, pixkanaka kontzientzia hartzen ari garela, ez bakarrik Txinaren dimensioaz, baizik eta Txinaren etorreraz Europara. Eta Txina ari omen da, hain justu ere, diskrepantzi nazional horiek bere mesedetan kudeatzen. Greziarekin, Italiarekin, arko mediterraneoan egiten egitasmoekin. Eta gero galderak dira, Alemania batek hor, nola. Baina, agian zuk zeuk eman beharko zenuke galderak nire erantzena eskorra zarela. Ez, aditu asko entzun ditugu azken boladan, baina, daturik bat zenuten, nire galdera zen baikorri izateko, baldagoan daturik. Nik hori irakurketan beste elementu bat ere sartzea ikusten dute, eta da, bai eskalaren kontu honetan, bai eskualdeka, eskala eskualdeka planteatzea, eta gainera Euskal Herrian dauzkagun tamainaren elementu hori beste eskala bat eskatzen duela. Baina aldi berian, iruditzen irakurketa horretan, eta sakonki, eta beste patxara batekin akaso, hausnartu behar diren elementu horietan ere kokatzen da, gauza edo, aipatu duzun gauza batez, eta da, COVID kanpotik datorrez. COVID-a dago gure sisteman, nolabait gure sistemaren barruan dago, eta nolabait egiten dugunean Europa okerrago dago beste, zeren arabera dago okerrago. Ze parametroen araberari gara konparaketa hori egiten Txinakin edo beste lurralde batzuekin, azken finean, behintzat ekonomia ekologikoaren eta ekonomia feministaren irakurketa batetik, planteatzen denean krisi sistemiko eta zibilizatorio hori danei eragiten digun zerbait da, zen planeta danok gaude planeta berean, eta limiteak danok, biosferaren limiteren gainditze hori danoi eragingo digu, ez? Orduan, Europa egon daiteke irakurketa ekonomiko neoklasiko batetikan, okerrago beste parametro batzuetatik, eta horregatik Euskal Herria post-COVIDaren irakurketa horretan egiten genduna da, nolabait indikadore edo parametro klasikoak kontutan hartzen diranak, kaso berrikusketa behar beharko dute, planteamendu behar baldin badugu, hobeto bizitzearena. Egile da, beste ekonomia batzuetan, parametro horietan, hobeto, esan dezakegu komila artean egon daitezkela, baina irakurketa askoz ere zabalagoa ere egin beharra dagoela, ez? Eta hor, iraunkortasun ikuspegi batetik, irakurketa oso positiboa egiteko, segurazki, zantzu askoik ez daude, ez? Eta horregatik eskatzen du, benetan zein dira pandemia horren kausak eta horren irakurketa, sakona egitea, ulertuta bertigoa eman dezakela, baina benetan etorkizun batera ikitzeko erronka potolo bat daukagula zentzu hortan, ez? Orduan, nik adibidez kooperatibismoaren irakurketa horretan, eta Josebak ere planteatzen zuen hortan, nik uste klimaks horretan kokatzen dela, eta horre gazteak, ekintzailetza kolektiboko gazteak, kofabrika bezalako ekimen baten Euskal Herrian, beraien proiektua martxan jarri nahi dituztenak kooperatibaren logika eraldatzaile batetik, barneratzen ari dira, beste dimentsio hauek, ez? Nola barneratzen ditugu gure proiektu kooperatiboetan ere, oreka ekologikoa eta bizitza sostengarri baten elementuak, ez? Hau da, jabetza, parte hartzea, gobernantza,
eta lurraldearen saretze hori eta interkooperazioa, baina baita ere iraunkortasunaren zutabea. Eta nik uste erronka hori interpelatzen digu Europari, baina interpelatzen dio danai. Hau da, muga biofisikoiek danei eragiten dielako, ez? Orduan, irakurketa horietan, batzutan, juten gara irakurketa ekonomiko klasikora, ez? Nolabait esateko, Eta hor... Eskizofrenikoan, ez? Batetik eztabaidatzen dugu trenean non gauden, lokomotoratik gertu edo urruti, eta bigarren eztabaida, baina trena hon noa ihua, ezta? Orduan, dira bi eztabaida igual, bi planoetan, eta eskizofrenikoa bihurtzen zaigu batzutan eztabaida hori, ez? Hor galdu egiten gara, hor gabiltza bueltaka. Bai, eramaten inertziak eramaten horretan, ez? Batetik da, non gauden trenean, eta ez da, noa guazen, hori da. Bai. Galdera gehiago dago, Leira? Bueno, hemen esaten da, agian hor badago lan hildo bat, formazio humanistiko edo kooperatismoarako ez soilik Mondragonentzat, baizik eta herri gisa, aurkorentzat erantzun nahi badu edo bestetik gabe erreflexio gisa. Nik uste lehen aipatu dudala, ez? Guk balin badugu gure indargunea kapital humanoa balin bada, eta ez dut uste beste kapitali daukagunek, eta hori nahiko justua, edo hori lantzen dugu, edo ez daukagu besterik. Orduan, nik uste dut hori inbarreko inbertsioak handia dira, eta mirenik aipatu du, euskagul eztabaidatzu gobernantza ereduen inguruan, parte hartzearen inguruan, enpresan, baina baita ere instituzioetan eta bar, eta guzti hori da landu beharreko hor daukagu balio erantzi hori, baina balio erantzi hori ez da doakoa. Bueno, eta gizordu da? 5 minutu falta dira, 8 izateko. Nahitzun bezala. Nire aldetik, bakarrikan, nire agurra izango den honetan, eskertu nahi dizuet EHUko ekonomia eta enpresa fakultatea gonbidatu izana, ekonomisten euskal elkargoari, eta niretzat benetan plazer handia izan da hemen egotea, oso maila altuko islarien artean, hemen ezakit zuen ekarpenak eta oso interesgarriak benetan iruditu zaizkit. Eta, Euskaraldiari lotuta, eta gaur, Euskaren eguna izan da, nola ez eta buru dakarkigun, kezkatzen gaitun, topiko honen inguruan, liburunen aurkezpena egitea, oso aproposa iruditu zait, ez? Orduan, agerian geratu denez, pandemia honen inguruko ikerketa asko egiten ari da, eta ezagutza hainbat ikuspegitik sortuz eta zabalduz. Eta, urko dioen bezala, eztabaida sakona bezala planteatzen da liburua, eta korolario moduan, nik esango nuke ikuspegi positibo batetik, konstruktibo batetik eta kritiko batetik ere ditugun erronkei erantzuteko aukera ona, eta liburua iruditzen zait oso abiapuntu bezala oso beharrezkoa, politikak, estrategiak planteatzeko orduan, zer esan, oso gustura hon naizela, eskertu asko ekonomistak euskal elkargoari, gure urteko, elkarlana ere oso garantzitsua ikusten dugulako fakultatea, eta aurrera begira ere, etorkizunean horrela izatea espero dugu, gure elkarlana. Eta, eskerrik asko, eta zorionak ebai, zuek elkargo bezala, eskaintzen dituzuen ikastaroak, beste azkar egokitu dituzue, beste ez aurrez aurreko modalitateera, ez? Orduan eskaintza zabala egiten ari zarete, kalitatezkoa, eta baita ere zoriondo zuen esfortzongatik. Besterik gabe. Laster arte.